Kaixo danoi, agindu denun bezala, kuarentena hau harino pasatzeko, ariketa sorta batzuk eskainiko dugu, bai kliniketako fisioanek, eta ideia da itxea zoze divertigarria, dinamikoa eta batez be etxeko gauzekin itxeako guna. Eta hau lehenengo ariketa erakutziko zuet, materiala, edozein altura, adibidez zerbeza kaja bat, eta pare bat brikesne, etxetik danok daukogun zoze, bale? Venga, behitxu gurrengo bidixo eta ikusiko zen horitzen dagoen ariketa. Ingo dugu, altura ezberdinak erabili eta pixo apur bat hartu, apur bat zailago bitzeko, bale? Orduan izango da, igo, heitxi, igo, heitxi. Bi, iru, lau. Bai? Ezin baliko zorrainoin, zuzenian, alik eta azkarren, apur bat, berotzea puteko, bai? Hori izango zen, gaurko lehenengo ariketa. Bigarren ariketako materiala, famoso nahi dan gauza azken egun hauetan, papel higienikoa, bale? Orduan, hartzen dut tokisa, eta ingo guna da, hankak itxita eta besoak itxita, eta gero salto, eta bisak ireki. Eta hola ningo, denbora apur bat, berotzen jateko, eta hola lortuko apur bat gure ritmo kardiakoa igo, eta gaitasun aerobikoa hobetzea, bale? Gabexa! Hurrengo proposamena, bai umiekin edo familixan jolasteko joku bat, da karrera bat, bai? Orduan, helburua da gauzak jaso eta alik eta azkarren hasierako punturak hartzea. Alduzu nahi da kronometra o tokisa limoko zuen, bi fila jarri. Orduan, helburua da puntu batetik hasi, korrika jun, apurtu guzak hartatzeko, eta hemen utzi. Eta berriro, nahi dozuen orden, bale? Hartu, pixu diferenteko juzak, bai? Eta hori kronometrau, eta azkarren itzen daurak, irabazlia. Eta karrera ezen karatera, baina portalera bai orduan, eskailerak oso gara bilgarrizta dien, harik eta diferenteak itxeko. Aldo gino, pixuakin, etxetiako gozekin, edo pixuarik, baina gozia da beraketxi, eta harik eta azkarren, igo, oinez korrika biozu modu. Berriro, behar. Azmen, berriro behar. Pixuakin, edo pixuarik. Azkarretzen mozue eta pare bat pixu goten behitu ikusiko zuen hori azkenian desietek antzako zen. Eta gaurko zuek izan die ariketak, bidali, zuen argazkixak, bidixuak ariketa horiek itzen, proposamen berritxak, eta egunero, danon artean ariketa gehiago bigotzen fango gara, holan ariketa gehien aktibo mantentzeko, bale? Hasi genezte etxean geratu, ez geratu geldi.